Aspaldiko ta ongietorri 3. kapitulura. Pija ta kinkigeaz. Lasai, ez ditutela la pija y la kinki ekarri, ze naiz hain famosua. Baino, kontzeptu horrei erreferentzi ginez, nire guztiz kontrakoa da, baino ikaragarri maiteten pertsona bat ekarriet. Lur Iriarte. Kaixo Lur! Semos! Ondo, rariti 7 minutia. A ber, eskegia pixka kosto maintzegula lehenengo parte hau grabatzia. Hemen dena egia esate dugu, marmarren ez da lehenengoan grabatzen. Kamerarekin nerviosa jartzeit. Papareti bat dola sentitzen. A ber, esan berra dago, zuk suerte aukezula, ze oain, gaur, produkzioko inorrez dago. Produkzioko dena jun india. Produkziokoak bakarrik utzi gue. Orduan, este mes no cobras, vale? No. Baina, bueno, zen bouz, ondo? Bai, ondo. Goguakin? Bai, kostau zeigu gatzea. Ilabete terdi egin doazen, esaten, bai, eta azkenean gaur izan deguna. Igande eguzkitzu eta polit bat. Eta resakoso bat. A ber, gure laguntasuna hola joa beti kostatzen zaigu gehatzia, porque... Azte bete itzen gabe besti, porque eskizit erantzuten. A ber, aplikatelo. Zugre ez tezu asko erantzuten. Claro, ez ez loko erantzuten. Osea, pikauta da honerekin. Ez gara etorri bat abestiai juzgatzea, baizik eta gure laguntasunan, parte politori edo alde positibori erakustea. Eta bueno, nondik hasi? Nik ustet hasiko gala hasieratik. Vale, dakizuenez, igual ez diguzu ezagutzen, baino lasaien ikasi genuen. Lasai Juan Bautista. Aurpegi honako aurpegi txarrak ongoia. Baina, bueno. Ni posika nago, lasaiko esetiaz. Hola, ondo, no? Que se note. Que se note, full colores de lasai, Ez dakit, ondo gatzesen. Nik jaberituakat, lasaiko. Koña, guain, nik puzka boteta eten. Hor da kasu? Lasaie. Es que ya está. Lasaie beti nire. Lasaie beti. Ni lasaie. Bueno, arkatu, gu lasaie. Eta zu. Eta zu zer. Ze eskoletakoa. Bueno, nik esan berrakat, a ber, bueno, zuei esango izuet, porque zu kauso beran dakizu. Lurdani ez ginen hasieratikan eramaten. Osa, kontua da, lurrek beti destakau izan dezula klasian, ez dakit honeako txarrako, baino behin eukizen nola alterkatu bat, Bai, joratzen naiz. nahiko... Ni pertsona ona izaten zaion nintzen nire ikaskide batekin, baina hori andereñoa izaten iruditu gauza hon bat neula egiten da, kalea botazio. Andereño asko bezala, osea, gauza bat, zuk esplikau etezu baino lagunak ere laguntzeko gaude. Eta ninon laguntzen, eta behar ustezun neula egiten. Ze lasaien solidaritatea hori bai solidaritatea da. Orduan, zu laguntzen ari zinean, kontatu buena fe, eta bronka botazin, eta minutua berriro esplikatzen egon. Eta esan zioen isiltzeko, eta etan isildu. Eta orduan, kalea botazin, esan zin, lur izan, eta jarraitu nuen esplikatzen, eta egun horretan banderiñoa oso zerrezion. Eta nire kulpa hori. Baina literal, eske... azerrezion bizitzakin. Nigero gauza bat hori. Eta kalea botazin ziakin, eta maiakin. Eta ni hor azerretzen ditu. Baina ziakin da maiakin rollo hartu zu... Claro, hartu nire zia eta nire maia eta kalea jun, azte bete homer nun. Hor, kanpuan ni bakarrikan, mateko klase guztitan. Matematika. Eta orduan ni nintzen ateatzen, jun nintzen zila hartzea berriro barroa, eta zion klase guztian nahi behira. Osa, klase guzti hola ginen. Eta, klaro, ni kabrautan egon ja. Eta soltan un barbaridade bat. Bota. Ez da kaso bizitza, jarraitu zuen bizitzakin. Baina ez hola, zio. Buiaka. Ez da kaso zen bizitza, osa, jarraitu zuen bizitzakin, no? Denago ginen hola, tengero. Irutze zait, argitasuna, zehala. Ta nahi behira. Ta hortekara horra pues eramaten hasi ginen. Graziosoa da, ze gauza handaet apunta hor, esan desunean egun txarra sekala irakasliak,
irakasle askok egun txarrakanean, amore, Google alditugu egun txarrak Eta eduki. beti irrefartxua. Eta beti, txekolanak eta ditugu, gauzak eta ditugu, y tal. Bueno, Orduan. tampoco mintamos. Pero te quiero decir, gurekin pagatzia tope injustua. claro. Era Eskerrik asko markatu. Lasalle. Bueno, bai, eskerrik asko Lasalle, bai. Ta, ella, hortikan aurrea, bi bomba juntau ziala, porque bastante... Nik admitizet, bateago denean, jende gehiokin, algalak izan bezagut izan. Itori zero gustatze zait. Bueno, esan berra dago. Que jende asko que esate igulableak ala. Hola, pues insoportableak da. Baina ez jun bideotikan, bale, gaur. Ta bueno, Lasaien gauza asko gertatu dira. Gure laguntasunan binkulorik gehiago lotu o estutu duena. Bai. Ez, zenketa. Ta hasiko ga kontatzen gutxinaka. Zuei pizkaterak usteko que laguntasunak ambito ezberdinetan beti onak diala, bueno, guria por lo menos guria sanua da. Sanua dala. Dentro de lo que cabe. Hori da, dentro de lo que cabe sanua dala, nos llevamos a hostias, baina sanua dala. Ta, parre batzuk, no? Ta pixkat atze hori, no? Historia hori gure laguntasunana askotan ebai txalotzia urtiakoa zela. Ego nerviosa garti ez. Amendakazu. Ez que nola etzuen oso material bonakinin. Baina, bueno. Itzengo deu, hemengo bizipenataz. Vale, soinketa zan dezu. Zukitzen. Ergia da, leheno, oain bai, baina leheno kirola eta gu ez ginean amigos, guazen izatean. Ez que ez da ezagunak. Ez, osea, aparte de txarra ginala, eta ez genekan inoiz gogua, eta, bueno, horrek itezun, jendia agresua izatea ian bezala dibidez. Bai, zeba, bere maixu, bai, eman zion. Brileta jolasten. Nahi gabe. Puta banka 15 ose. Ezagunak Brillet. Brillet. Ez bale mazu ezagutzen bi hau interneten. Osea, mítico juego que nos encantaba. Eta, punteri txarra daka, eta eman zion, maixu bai, aurpegi guztian. Eta zan lanzona bat, beti zatzela mesedez, burutikan goraen. Mesedez, beti, baloia behian bote gabe. Ianei baloia karri dumba. Eta hori da, bueno, una de muchas anécdotas bizitugunak. Zuire bai erakusteko, pixkat pertsona komikoa gehala. Eta bizitza honetan pixkat destakauin berdala. Porque bestela oso aspergari esango zan Lasaieko bizitza. Bai, osea, gauza asko gertu berdia. Baino, emate gozu irresponsabilia gela, porque batzui kalea botatzen ziren da bestatzuk maizuai baloiak balorazioak ematen zizkien, baino, monitoriak izan ginen. Bai, eta nik titulu dakat. Zuk ez. Tia, koña. Ostras, egia! Hori honata zenun. Itxaspen. Gaztetxoak. Egia. Eta erabilio zu titulo hori. Bai, deban honitzen. Egia. Monitora bezala. Eta hori dena izan zen, izartxo izker. Izartxo, ez bali maki zer dan. Bueno, bai, klaro. Da Lasaieko aizialdi bat. Aizialdi talde bat. Jarraitzeu? Bai, jarraitzeu. Bueno, ez segura esan baino. Bai, jarraitzeu. Nik uste. Bai. Ez daki jarraitzeu, baina bai egia bala pizkat gitarra. Gutxikia ginean rollo elatxe lau. Onena zan, gauza. Oan, eta, en plan, geho, debatxe iruta lauen geun denean base honre bai, oza. Jarraikortasun bat eta izarkui, geho, DBH bat abikoa intzitzaia. Etzan izarkuir, Izarkui. Kui, erregabe. No son muy... Yo fune ego Lasai. Funa bengo igüe. Debatxeko tituloak enduko igüe. Baina asuntua da. Monitoreak esan ginala eta umiak maite ziguela. Bai, bueno, batek nerrez buka uzun. Ostras, kontatze dugu. A ber, ez bali makizue Lasaieko eraikinak, o bueno, zarautzekoa gutxinez. Beldurgarria. Beldurgarria dia, ze, bueno, leheno hor anaiak bizizian. Egia. Anaiak bizizian. Gutxikia ginean. Baina gutxikia ginean gutxinaka juten hasizian. Baina, debatxe bat arte, moandikan anaiak zeuden hor, klaseak emate zituen, tal ikual, eta en plan, hor zeuden bizitzen. Hortan zan, Lasaie, eta Lasaie barruan zeuden como etxetxoa dezela, kapila badao errezatzeko, nolako gauza. Gezurra mateu baino bai.
Ta ez ginen juten kapilla. Ez, a ber... Nei txertu horreman zin. Txertua horreman ziguen egia. Baina, oza, egia da, de hecho, anaiak tope majoazia, Juan Carlos eta huetera. Nei me encantaban. Jose pelotana, en plan, esku pelotana, no sé qué. Bueno, asuntua da, ba hori, behin ja juntzeanean anaiak, oandikan hor eraikin hori otea, pixkat creepya zala. Rollo, zein bizia hor, en plan, ez da inor bizi, ematezu nola espiritu bat hor bueno, georioa zain pixkat intzan irakaslian gehelak beste. Bai, rollo behaiek hor bazkaltzeko. Baina bet, enzila zagira beldurra ematu. Toki ere bai. En Halloween ospatze dala, izartxo. Claro, justo topaketa izartxokoa izan zan Halloweeneko fetxan. Eta ordan ingenun zoze berezia. Ordan, kluedo moduko aten genuen. Monja bat, olako zoze zinean. Zan monja rollo etxeko gauzak. Osa, etzan monja. Ez, pixkat bidu horret. Nintzen amona zar bat, pixkat, bai. En plan, bastante low cost. Bai, kaseroa bezala. Bai. Eta batea geunden, justo. Prueba hortan. Bai, batea jarri ginen. Eta, bueno, horietako batian. Ez dakito hain, tope aktore hona geha. Osa, gu geunden gure papelian, baina eskojonatzen geunden, bai. Osa, ez ginen serio, A ver, es que, imaginau, imaginau, guia hola deskojonatzen ega, pues imaginau, amona zerrez jantzetan, ni monja batetaz. Oandik apetorri bazkat. Eta umiai hola, plan, eta, karo, parri atatzeigu. Ume bat. Horietako baten ume bat neharrez. Bilurrez. Claro, es que nahi horrek izan gara zintzen. Osa, ezin un par... Baina arazo bate hontzan hor. Osa, nigo atzen eiz neharrez azizala, eta karo, zu monitore bezala erantzun bat, osa, rollo preocupa bertan. Baina ezin genuen. Jantzita ginean. Ordu. Oida. Gerturatze ginean. Eta beldur gehiago emate genion. Eta buia, etezun, neharritezun. Ordan ezin genuen azaitu. Ordan baju nintzian. Ez genuen gestiona ondo hori. Egia zan, momentu hori izan zan bakarra, monitore bezala. Ez bizkago zinean monitoriak, momentu hortan. Laguntzaile bezala ginean. Ez, digo, gu momentu hortan ginean, amona eta monja. Bueno, claro. Osa, horre merko zuen beste monitore bat, gozei kudeatzen. Literal. Bai, egia. Monden gure papel de actores ondo iten. Bai, hori egia da, Hombre. Osa, que gaixoan errezaz izan, mendikan ikusten ebalen basea, ya lo siento, jo, Que oin un Oscar. Izartxo esan dezula, eta hablando de Oscars, claro, COVID-a egon. COVID garaian, oandikan, izartxo segia. Ta gu erginan. Ta lasaiek, bueno, zendiaren eguna... Joder, ya! Pillau! Zendian eguna itea, ekain... Barkau, zendiaren eguna ez balemak ezer dan. Da, zendia nahi du esan familia, o sea, hija. Lasaieko eguna izan. Lasaieko festa, pero no sé por qué, pues en vez de poner familiaren eguna o lasaieko festa, zendiaren eguna. Bai. Ta, claro, betitea como diskoteka momentu bat gauian, tal y cual. David Guetta... Bai. Paquete chocolatero eta mierda guzti. Saturday Night. Eta, claro, COVID-a zeon ordan gauzaik ezintzanin. Eta ordan guri, kuruzitza egun monitori onak bezala. Disko festa hori itia... Grabauen genuen. YouTube bidez. Oida, oza, YouTubeen dago. Ez dugu esango nun, porque igual bideo hau da gero, jartzet sugerencias en gero. Ez. Ez ikus. Ya esan YouTubeen daola. Ja, bueno. Bueno, sin más. Da oso espergarria, Osa, ez ikusi horke oso espergarria da. Baina oso ondo pasa genuen, porque egun den, jantzita. Zirkoaren gogoan gehien bezala. Lasaieko trapo bat. Dantzatzen, da jagun den momentuaten, oza, nekauta. Maskariak. Denak askiten eginen. Mundu guztia eskubita, jandani ezkerreta. Denak askite genuen. Pizka ginean, como monitore pasota gure rolloa jute gineanak. Ta, de hecho, hau, es que es lo más heavy gertau zaiguna, umiak en pareja gute zegoen. Bai, eta. Txoen, segundo, o sea, 5 segundu de silencio, pizkat behaiek jakiteko erantzuna. Claro dago, ez da. Claro dago, ez da. Incluso por segundu gehiagida. Pues hori, o sea, en pareja bete zegoen, ta... Pues guk, obviamente, segamos el rollo eta pikoak emate genitu. Bai, abrazo bat, doño, claro, es que... Eta humedenak... Umiak zian. Baina, bueno, umiak zian. Baina, bai egia ala, etapa polit bat esan zela monitoreana. Oso divertia garri. Eta lasaiko ikasean are, bai? Ze, como, pizkat... A ver, ez ginean pasotak, baina pizkat como gure erara itegen undena. Baina lare maite ziguen. Se entiende horrekin? Bai, ze bai dibidez, lasaigre bai, ondo indun gauza bat, ekainako azkenen goztirala. Ondo indu zuretzat. Jute ginean, pagoeta. Lezea guztia, bakoita bere grupito, bere kurtsoakin, tal ikual.
ez bale mazinan juten antisozial bazinan, Claro, hasta bronka botatzen. Unibertinan, egun hori zagrago esan. Nahi barka baino hori obligatea me parece. Kirol pixkatitia, No, eta... ez kirolagatik, bai, imagino que no te apetece. Ya, pagoeta da, Que nahi me apetecía, baino... No sé. Pagoeta joan inbertu. Batzuk kotxean iote zian, sin más, komentau ditet. Eta profiak zian. Ja, bueno. Zer gatik. Nik lasaietik handa zu kotxean zeintzeaz. Ta, bueno, claro. Guri gustatzen egun, baino, azkena jote ginen. O sea, una cosa no quita la otra. Me gusta, baino lasaitasunian... Patxara jote ginen. Ta, bueno, hor integrantea faltada. Dala, Goizeder, Irizar, Goizarri, para los amigos. Aizarra Zabal. Aizarra Zabal, bella. Honena, eta beti, pues... Bastante trillo ginen. Bai, egia da beti maizoa, como gure atzetik anetortzen zela, venga, askarro, bea, txika. Ta, pizkat... Eta momentotean bronka bastante jaso genuen, eta bueno, bronka jaso zuna gehiena nizan itzan. Rau, eta beste zorra, zigazten berrero atzetik, eske galdu inginen dira. Osa, momentoet iritsi zen nun, ez genuen inor ikusten, ez genuen inor entzuten, eta ez genekin bidia. Puskau gintzai. Ez que so fuerte zaudi. Bai, pagoetagatik, no? Baina egia pizkat horrik... Eta horri jarraitzen, ingenun gure tradizio txiki bat guirurak. Eta bain, urte hau amaitzeko, lehen urtean joan ginen pagoeta, bilali geniola irakasle batei argazkila. Eta jarri zion. Gabon, urte berrion, lur eta beste bilai. Beste bilaken kuestion nitago izeder. Eta pagoetan izerditan. Es que nik behar inen gemaia. Gemaia, oza, eonitzen gemaia bilatzen, porque janekan gemaia, bere laneko gemaia, bueno, oza, kurra genuen. Bastante kurra genuen, bilaketa prozesu potente bat egon zan. Eta, beha irakusteko, ohitura honak, ez diala, galtzen inoiz. Eta azkenengo bihurtan jungea ernilloa. Eta sortio, ekarri digu mierda hori pasatzia. Bai, hiru aldiz hola pasa bertan eraztun bat. Bai, karratua. Ta egia esan nahi TikTok guai bat grabau genuen, que desente jendek ikusi zuen. Ikusi Ian Ruiz, TikTokian, spam pixkando. Ta... .com no, @Ian Ruiz, en TikTok, hausa bat hainbestia puzkau dut. Ian Ruiz zaude? Bai, pixka bai, porque eske... Lur... Ez baina, bai egia dara, que polita iruditzaitela, como tradizio jarraitzia eta pixkat, nostalgia punto hori de, ja, lasai bukau dugu, baina, bueno, haindikan gauzatuk ez dea galdu. Eta lasaieko laguntasun horiek askotan, seguru nago zuek, zuen eskolako jendeakin ez dezuela jarraitzen adia. Oida, oza, egun guztia batea, oza, ez gaino izion egunero batea, kontaktua. Oza, batxin adibidez, ezinan klase igualean, baino, oza, edo zein momentu minimo aprobetsatzen genuen eoteko, oida. O batxetik kanpo. Errekreoa hori da, arratsaldeetan o lo que sea. Eta pizkat hori da, polita da horretik harin dugu podcast hau, porque gusto gure laguntasunian, harremanian, hori gertau da. En plan, beti esan... Oso berdinak ordan bai, bakoetak bere propoazka. Baina pili-mili bezala, oza, pizkat jakinki geha. Orduan, pizkat helburu horrekin indeu, eta baina adibidez, polita izan da, que bizitzan bidiak, juntau digula Bilbon. Oida, oza, bai, batxeta geho bilak Bilboa junginen. Ez que batxin, kontauko genizuen gauza, baina eske oso azkar pasazan, orduan, tare ez ginean batea, orduan, pues mira, txika, ez dizu interesatzen. Eta batxi da, oza... Batxi izan nada del otro mundo. Bai, oza, COVID-a, tal... Oza, garotik gutxin genitu, porque COVID, tal, no sé... Eta nintzen juneta bat gaina. Ni bakarrea eta bakarra intzan, zatxotan. Bai. Bakarra intzan. Oza, puzkau inde definitivamente barkau, Okizan polita zan. Ja. Eta gaina, bueno, burra dut zertu. Ez soltau burra daikan. Que gero cancela utile. Es que... Orduan, pixkat, seguimos hablando de esto, en Bilbon juntau gea. Bai, bueno, juntau. Bueno, zuri Bilboa juntiak zer remotibau dizu, en plan, zeba juntzea Bilboa. Ikasen un marketinga, eta beak ikasen kasteritza. Baina, bueno, bakoitza bere aldetikan junginen. Eta ni bezatu genartu nun pixua, tal igual, beak zaraiekin. Lehengo programako gomida bat. Pilez bali maz ikusi, pertsona horrekin, ezek ikusi. Eta pixkat polita izan da, juntatzea berez, eta pixkat bizitzia, lasaie batxin bizitzen genuen hori de egunero ikusi, porque nahiz da gauza berdinak ez ikasi, Bilbo kanpo bizitzan.
Erote ginean. Karo, Hilabetean behin ikuste ginean. hilabetean behin ikuste ginean, eske pixkare bai pertsona batzuk oso okupauak. Bai, eta bueno, ez genuen aurkitzen ez. Tartia. Bai, zenbat. Ta gero ere bai, pixkata ikusteko, porque ikustezu emateko konfiantza kaun. Ba, pertsona hau juntan Australiera urte da piko. Urte da aste batzuk. Bai, aste bat. Bueno, ba, bi. Ta ni adibidez bai Tenerife junitzen kurso oso bat. Ta, behin obein ingenitun bidea ama 3, 4, 5 bat, hola. Zemezun bi, nik uste, nire urtetan, eta beste bat. Ba hori, fetxa berezitan. Oida. Ta polita izan da, bueltatzea da denak berdin jarraitzea. Literalmente dena. Baina eske, nik uste hori laguntasun on guztietan gertatzen, oza, ez, kuadriak ine baiza, denak kanpoan egon bez, zara ere bai. Ba hori, Argentina neon da, Chile, Roma, oza, tokezketan egon geha, baino ez gehan oso kontaktuan, porque ez gara pertsona batzuk 24/7 mobiak ingo denak, baino gure laguntasuna iguala jarraitzen izaten. Eta ere bai zozegatik anjote salako kanpoa, pixkat deskonektatzea. Hori da, oza, nik urte bat nahi nun pasatope ondo, viajatzen, lagunak iten, inglesek ikasten, bueno, katalana, nik uste gehiago ikasten duen. Ja, pixkat kendu got, porque ya lasai etapa, itzaideaz bukau deo. Ja, no? Que mal. Baino hori, pixkat bai referentzia egiten horri, ba, que polita dala, ez dakit zui gertatzen zaizuen, baino beti daudela laguntasun horiek, o harreman horiek esatezula, ba, ez gaude 100% egunero hitzaiten o poniéndonos al día, baina noizean behin esken tarte bat, pa, hacer updates, eta denak igual jarraitzia, baina ez galako ikusten ez deulako nahi. Bakoitzak dazka bere planak, bere gauzak, entreke zuk lana matzekin ezakitzer. Guka. Eta ezakitzer, eske, sabe, de fotógrafo, playerota, no sé qué, ikuste baldin baizut, kaixo. De patxangeo nada. Baino egia da. Osa, bakoitzak bere gauza aska, eta polita hori da, que juntatze ganean, juntau itega, y es como, la dupla ha vuelto. En plan, ze gauzka polita egan esaten bat abeste. Ja, gehiagi, oza, ni pizkat hau ez da normalera. Le pondría un poco de punch podcast honin. Ez dakit, ustez oso preparauta karri ezula. Bai, porque ni naiz invitada oso seria bat, azalde zuen ez dela ikusi. Parentesi txiki bat. Pizkat formaltasunen nahi daitzeiten, ba, ez kanzelatzeko. Porque itzaite balin bau beha dan bezala. Bueno, es que nik uste hau esan ningoet. Nik uste hau mundu guztiak gertatzea diola. Zubaldin mazoa zure lagun batekin kaletikan, imaginau. Zaude kontatzen, pertsona bat, que no te cae del todo bien, no sé qué, ba, ez da ditzeiten, ba, eskat, como, Pero ez, pasatzea de repente, imaginau, zure aman lagun bat. Ez jo zuen gokazo, agur! Buah! Ba, pixkat, como, parretxoa dira zu, ikusteko, eta zateik zonpi aldatzen izela. Hori mundu guztiak iteula. Baina lurrena pasada da, eta de hecho lurrek iteuna causa, oza, momentu askotan, eta keston rabieta itena, lurrek aldezu ikusi 5 kilometrotatik anke 5 zentimetro iritsi arte iteula como que ez dara entera. Eta hori jende asko bakit arrazoi emango hiela. Bakit horta bestela ni arrazoi amaten. Baina ez que tengo caso 5 kilometro, eta bueno, ejertzitzera, ui, kaixo, hola. Baina 5 kilometrotatik ite zu rollo. Ui! Eta como que ui, ikusin dia zu. Zukite zu gehiago. Zu gehiago. Ez? Asi geha. Atea zu hori. Preparau desuna. Ez que... Piratzen emitzara, ez que non da cada movida. Que quede en acta... Osa, beak ezakizki... Ez da eskitela galdera nire banekin, zozena izula egin, en plan, por su bondad, bere goguak onatortzeko baino, a ver ze kartzeiten nahi lurrek. Ekarri dut como un... Bai, erorikoa. ¿Quién es más probable? Vale. Berak ez haute dugu lazori. Bai. Ta, azkenian. Osa zer gaude, larun bat, gau baten en plan, yo nunca... Agrupos. Oino, claro, oza, ikusteko zoide bai, ze, plan, ezberdinak gala. Bueno, ezberdinak eta osantzekoak askotan. Claro, es que pizkara... Ezberdinak baino, ez da kaulota. Hoi da. Lotza da lo que nos hace amigos. Bai, lotza zeukitziak. Hoi da, justo barka. Sinvergüentzatzuk izatea es lo que nos hace amigos. Baina sentido nian. Osa, que... Naiz eta polos opuestoak izan aldia harreman guaiak sortu da binkulo politakin, hori ere bai apunta usazue.
Ba, bueno, a ver, basekarri ezu. Bota. Lehenengo galdera. Asko dia. Ez. A ver. Bueno, es que pentsau en berda igual. Lehenengo galdera. Movida baten parte hartuko zuna, oza, zein da probablio, movida baten parte hartuko zuna, eta kalabozo baten bukauko zuna. A ver, kalabozo baten bukauko Bueno, zuna. pentsat poliziakin, en plan, polizia tortzia. Es que Hori zu bai. kabreatze zanean lur, esan diezu klaseenakin enkarau Bai, baino, oain polizia tartean, ni Ja. polizian aurrian, soy una ciudadana ejemplar. Botaik. Egia da. Egia da, que zu oso Tú seas más barrebajero, más más chulo en ese sentido. Orduan ba, egia da. Zen ere, beta horrekoak ordon. Claro. O sea, más de calle igual. Bai. Bueno, egia da, que pixkat pija... Baina egia da, pelota zehala jendeak irrodan, nik uste zubizitzan etzinala mobidaten sartuko. Oza, mobidaten ni sartuko nintzen lehenuo. Baino. Bai. Ez da pelota izate baino... Bai. Agur. Pelota. Bueno, eso es más falso que pelota, baino. Bueno, Bai. era es falsoa, baino. Mundu guztian dut urte jo. Ta, iruditzen dala gauza bat, za... Tio, oza... Bueno, baten bat gaizki erortze zaite. Lo que pasa que ez dut esango. Oza, bat edo... Baina behitu adibidez, behitu morbo pizka sortzea. Zu. Sinisten dut. Ez, que alguien te caia mal. Ah, bai, tabakizu. Ja, baina oso jende gutxi. Bueno. Jende gutxi. Da igual nahi pertsona bat. Baina zu zalako pertsona bat, que... Selectiva. Bai, pinzetatik anartu. Selectiva. Bueno. Poeto gutxi. Y buenos que malos. Muchos y malos. Vale, igual ni probable naiz. Probable baina kalabozoa ez. Ze ni más relajaua naiz, y más positivismo, tal... Bai. Y te hago las espaldas. Uy, bai. Vale, venga. Vale. Herriko txosnetan, osea, gaueko, imaginau, iruretan. Vale. Txosnak, jaizten ari dira, baina, bueno, hor gehatzea jende ona. Bai, los fieles, Oida. beti gertatzea. Zein da probabliena, mikrofono hartzea eta kantatzea jotea. Nere ustez, ni. De hecho, Gertutaka? ez. Ah. De Me gustau baino, ez daizun. Kiston pila, gaina. horrutziko et airian norbaitek aitza balin bau hau, hola, balin bada rollo produzitzeuna da, hola, que gustauko zitzaitela itea rollo algo con autotune, me pega. Bai, rollo Charlie Martina XTX, Bato. J. Martina, Merina Gris, rollo Charlie XTX, hay mucha electrónica autotune, tal. Izan esaten, barkatu. Ez du ez da bat ezagutzen, baina bueno. Baina norbaitek Baina pegatzizu. nahi balin bau, guazen eskaera horruztea. Norbaitek ingo nizun el acción de la guitarrita. Vale, pa acompañarme Oida. pixkat eszenarioan, baino norbaitek entzutalen bait, hola, produktoria dana, bakina pixkat, hola, Oida. kote mataz, @marmarrian. bai, eta nik kantatzen, wow. Igual gehiago. Vale, hirugarrena. Viaje bat ingo baldin bagenun, ez deula ingo, porque, oza, ez baldin baga kapaza, gehatzeko, podcast bat iteko, bueno, hori egia. viaje bat iteko. Baina, zeinei estafauko zioen lehenengua. Nik esan beretena da, hau zuretzako oso positiboa da, lur olako guzetan oso espabilada, zehala, en plan, oso espabilada, en plan, espabilada en el sentido de, Bueno. ni iluso naiz, nei, Bai. no puedes vender cualquier cosa. Porque nei ez esatiak me da un montón de... Osea, bai. kostau ez esatia. Ni, lehen hori bai, en plan, pixkat eolakoan nintzen, baino, hasia jonda gehiago, espabila naiz. Hombre. Porque te quieren timar todo el rato eta ez, oza, azkenian beti baiekatakoia con las suyas, baino nik udet que nahi timarme, etzen ningo. Nere ustez nahi timauko Baina, porque es que zuzuriez. eso sea muy... Ay, claro, baietz, eta de repente pagatzen zu gauza, ¿Qué hago? ¿Qué hago? Ta, azkena, Ai. bueno, dia como bi galdera batian. Vale. Lehenengo, zein jungo esan lehenu, reality show bat, digo rollo, Supervivientes, Gran Hermano... Nere ustez ni. Baina zure pegatzeizu. Osa, Nei- bila jungo ginean. Nik, confieso, txikitan, mujombres nahi nukun.
Bira, Joder, nera, oza, mla, bizatet, ze hosti jutesea, eta buah. baino, Ez, o sea, es que momentu hortan zer en plan, ai, me gustaría, Nah, vale más Emma Rueda, kineo, ai, no sé. Emma vale más en izan presentadora o Nagore Robles batola. Ai, Nagore Robles la adoro, me encanta. Osa, honena da, baino. Ah, ni tronista ez dela jungonita, ni de coña, enaiz juten, bueno. Bueno, es que, a ver, nire Oita, nahiko nun tronista ja hogeita bezala. bar urtekin jesen. Nire nahiko nun tronista bezala, baino, bueno, pizkat, ba, tradizioa eta horrelako gauzak jarraitzitu, pues la islan bestela. Arri la islan itzan jungo, baino. Ni pareja bezala, edes zurekin? Es que alko genunin como pareja si te vieras una persona hetero, cosa que no se ve. Ya. Jungo geñan, nik uste. Jungo geñan da, de hecho, igual hasta rollo, jun bakigula ez dakola eserrez, baina fingiu pareja gala da gero. Oida, eta esan, ba, venga, irugarrengo kapituletikan aurrea, cada uno, y haga, egun igual así no son cuernos. Ya. Eta gero, lo mítico esan, es que yo he hecho lo que he sentido, o sea, excusa de mierda. Me he dejado llevar, o sea, bebé, no te sientas más. Montoya bat donde brilla. Baino, egia da, que biai pegatzen gula. Bai. Eta galdera horren barruan, jungo baldin baginen, imaginau. En reality show duo batea, rollo Gran Hermano duo. Ah, baitu. O, ningo baldin bazian, bai. Sose binaka, hola. Zeinek emango zuen, show eta kante gehiena. En plan, kanpotikan jendeak da, buah, eske personaje hau. Ba, baitu, nik horrezan berrakat, que justo lehen esan duela batea nahiko dupla gala, eta usted ez genula como bata beste opakauduko. O sea, bai. Rollo, me explico, en plan, eta izango zu gehiago, honi gutxi honi gehiago, oso gutxi rollo. Izango ginen bastante igualak, baina oso ezberdin. Osa, pili-mili bat izango ginen, eta jendeak, de hecho, lehenengoa botako segun, porque oso insoportable izango ginen. Osa, izango ginen Nagore Robles bat, Gran Hermanon. Ez baldin baina, ikusi. Bi pertsona bezala. Lehenengoa juntzak con, o sea, 96% de votos de la audiencia. O sea, era odiada. Beitu noa iritxian. Nik uste bilak horre, bilak. Baina, porque pertsona honak gata ez genuen zapaldu. Eta ez genuen ino zapalduko. Bueno, nik pixka zapalduko izan. Ya empieza, ¿ves? Es que, gero, pijada kinkiko konzeptua pizkate, o sea, beak esatu, bea dela más pijada, ni más kinki, baina, bea arrebatos de kinki emateio. Eta nire pizkat, banaiz pijita batzutan. Noiz? Ez jazkeran, baina batzutan banaiz señorito bat. Es que, bueno, zuretzako señorito dana, niretzako da la persona más moderna del mundo. Ja. Eta nire enaiz oso pija. Jazteko eran, zero. Baina nik uste bai, guaia dala, o sea, como, ezberdintasun horrek gehitzia bilai como relazioan, laguntasunean. Osa, bakoitzak bere granito de arena jartzeu. Bai. Eta nik uste hori dala, como gaur egun, lagun harreman askoi falta zaioena. Ze bai nik egia dala igual pentsatzetela, pues, askotan da, mitiko, pues, yo doy X, baina gero ez da recibitzen. Gurian bastante 50-50. Bastante ekilibrauta da. Ez que orduak notatzen. Hori kriston jodidua da. Bai. Eta jendeaga eski pasatzen nire gertautaka. Inez espero, ai eske, ianek hauitia edo ez, en plan. Beti dakigu, como bestiantzat preste hongo gara. Eta ikusaldi maet, ia momentoten ez da holan hor momentuan, da edo zerbait dakalako, edo bueno, barez. Zindulako nire bizitzako momentu eta arlo guztitan. Hori bai, bat bestean ganfaiau ganean, oza, komunikau. Oza, ez lenguan etzin esan, grabatza jontzala gauza bat. Oza, holako gauzak, oza, te lo guardo, Eta, kriston renkorosa da ikusiko zuen melo, ba. Hombre, oza, entero nintzen laguetak esentzila, ai, ni idea. Baina ez, nik uste ja pizkat boro biltzeko, en plan, guaia dala, dakaun relazioa ze asko ikasteu bat abestean ganta, ikuspuntu ezberdinak ze gauza askotan oso desakuerdo gaude, ez eso imaginatzen, en plan ambito ezberdinetan, baina nik uste gaur egun hori falta zaigula sozietate moduan. Ez gara inoiz izan plan. Daude gauza batzuk, zupentza gutzez bula X eta nik I, eta egozek ez aldauko, eta nik ez ez aldauko nire pentsatzeko modua. Hori da. Baina horrek ez duiten en plan, que no podemos ser amigos. Eta jende askok igual txipalak eta hori. Hoi da. Bagoitzak bere... Baina nik esan berrakat,
que eskerrik asko Lur, ze urte asko dira, eta kera sonoba beti daude gora berak. Bai, eta beti daude gora berak, eta de hecho, beti zu hor izanak, enkan asko eskertzetela. Eta guandikan urte pila gatzera eskigula, que el dúo no se va a separar. Eta, zen eraki? Igual marmarrianen bigarrengo denboraldian, berriz etortzeza da berez kontatzei guzu zemuz gauden. Ja, igual espero un momentotako nire bizitza. Bideratuta otia. Interlopta otia. Baina, placer bat izan da, zurekin juntatzea, ze igual hilabete hola gindoa zen ikusi. Nire bai. Hilabete hola ikusi gara pizkat. Erabili deu podcasta grabatzia. Egunean jarteko, porque es que, ikuste jo, porque Bilbon lanian nao, eta no sé baino. Kurranta bada. Baino, aztian ordu bat ikuste, gazti eso, eta bazkaltzen nao, eta pizago ba. Eta ni hor ba. Así que, placer bat izan da, segi hortan, eta que te amo. Ta zuei... Ta zuei esan, olako laguntasunak gehioki berdiala, eta jakin, importantia dela, bat abestean ganorreotia, eta nahiz eta ezberdinak izan, bakoitzai bere espazioa errespetatu, eta bakoitzan bezalakoa izatia, que olako laguntasunak sortzeiala, eta sorpresa bat diala. For always. Así que, mi esker Lur. Mi esker Rian. Mi esker zuei. Mi esker zuei. Eta, jarraitu marbaren entzuten, ez? Mua!